orain 30 urte gertatutako uholdeetan Euskal Herritarrek erakutsitako borondatea goraipatu du Iñigo Urkullu lehendakariak. Egun bakar batean Euskadi urperatu egin zen, baina egunean bertan Euskadi osoa lanean zegoen zulotik ateratzeko. Orduan gizarteak erakutsitako espiritua eta indarra eredugarriak direla uste du lehendakariak, eta gaur arazoak beste batzuk badira ere, espiritu eta elkarlan horiek beharrezko direla. Gaur krisialdiaren eta langabeziaren uholdea pairatzen ari gara, jasatzen ari gara, eta konpromisu eta eginalaren espiritu berarekin egoera hau gainditzea lortuko dugu. Iñigo Urkulluk Eusko Jaurlaritzaren larrialdi zerbitzuen gunera egindako bisitan egin ditu adierazpenok. Bertan gainera, ETB-k produzitu eta Jabi Elortegik zuzendu duen Euskadi urperatuta dokumentalaren estrein aurrekoa egin dute. 1983an Euskadin gertatutako tragediaren kontakizuna. Estefania Beltrán de Heredia segurtasun sailburuak gaur larrialdiei aurre egiteko dauden baliabideak goraipatu ditu. Hoy queremos reivindicar el valor de todo lo construido. Zorigaiztoko uholdeen ondoren, 30 urtean eraikitako guztia nabarmendu du Herediak, orain edozein larrialdiri aurre egiteko hobeto prestatuta gaudela azpimarratuz. Uholdeak Euskal Herrian, autonomia erkidegoko 105 herri ondamen eremutzat hartu izan dira. 1983ko abuztuaren 26an etzen aterrunerik, euria ari zuen etenik gabe. Ekialdetik bortizki sartutako ekaitz indartsu batek Euskal Herria urpean utzi zuen. Kaleak erreka bihurtu ziren eta urak bidean topatutako guztia eraman zuen aurretik. Izugarria. Hitz batean izugarria da. Gipuzkoan nabaritu ziren lehen eurilasen ondorioak, barnealdean 105 litro metro karratuko bota zituen ordu betean, baina kaosa Kantauri xurialde guztira barreiatu zen berehala, batez ere Bizkaira. Txibarrin, Basaurin, Gernikan bebai, anen ba, Ibarran, Gernikako Ibarran, Bermiozua da, benetan infernua. Euskadi suntsituta, Bizkaia apurtuta edota Peñaskal auzoa ez da existitzen. Horiek izan ziren egun haietan prentsan agertutako titularretako batzuk. No han quedado pubs, no han quedado bares, no han quedado tiendas, no han quedado zapaterías, no han quedado nada. Tragedia txarrena izan zen, ba, hildakoena, ezta. Uholdeek balantze tragikoa utzi zuten, 29 hildako eta 200.000 milioi pezetarainoko kalteak. Etorri gara mendik, Nafarroatik, zazpi autobusa. Baina hondamenditik irteteko herriak erakutsitako ahaleginaren irudia ere utzi zuten.